Lehenaldi hartatik Frankotan baliatu izan zuten alferreko hizketan diura, eta Juliak orduko kilika gozoa senti zezakeen oraindik aldiro. Gau horretan bertan, otzetatik bueltan mendi bizkar lehunak ilarripean ikusita Martinek ahantzi egin zuen abaituarekin hitz egindakoan erakutsitako sekentasuna. Bera zen gidari ordurako. Martinek utzia zuelako oso poliki alkolaren eragina konpentsatzearen eta deban sartzen ari zirela bertako ondartzan bizitutako eszena bat etorri zitzaien buru. Ez zekien ezer mutil hartaz. Gerran zebilea bai eta beste aldera pentsatzeko azela. Goiza zen oso eta ez zegoen jende askorik ondartzen. Bia jantzita ahoz gora ondarretan etxanda perpendikularki te bat usatu. Mutilak burua bere zabe gainean etxana eta bat batean botaren zarea ikusi zuen pauso batean. Bihotza jauzi egiten zion. Guardia zibil bat, postura hartan ez egoteko agintzen ziren. Molestan esa señoras, esan zuen, buruak zarekurantz biratuz. Ondarertzean umeaz inguratutako emakume batzuk zeuden begira. Beren gauzak poltsa eta liburuen bat hartu eta bersak altzatu ziren ezin esan ahalko lotxak hartu. Bere bintzat. Beldurrak ez zion guardia zibilari aurrez aurre begiratu, baina irultu zitzaion gura ere moztuta zegoela herria eta egitera behartu zietan.